Jaunaren bitartez. Amen. Bedeinkatu azu emakumeen artean, ta bedeikatua zure semea Virginia gandik jaio den Jesus horri aintza beti, aita eta espirituari aintza berdin ala beti. Bedeinkatu azu emakumeen artean, ta bedeikatua zure semea Senideok, jainkoak bere semea bidali du emakumeagandik, eta legepean jaioa gu legetik askatu eta seme egiteko. Gorespen eta gurtza beti emakumeagandik jaio denari. Mariagandik eman digu jainkoak bere semea. Eta haren gero bera dugu gure gaur eta salbatzailea. Senide maiteok, 9 urreneko 8. egunak esperantza ikasteko deia egin digu. Bihar dakizuenez, Mariaren jaiotza ospatzen dugu festa ederrean. Esperantza izaten eta esperantzaz bizitzen ere ikasi egiten da. Ez buruz, baina bihotzez bai, ikasi egiten da. Esperantza ikasteko lehenengo baldintza, edozer gauza ikasteko bezala, behartsu sentitzea da, behartsu plantatzea. Jainkoak txikiari, apalari, pobreari erakusten dizkio erreinuko misterioak. Gure mugak, gure erruak, gure bekatu aitortzeak egiten gaitu pobre jaunaren aurrean. Egigun kantu. Agero ama, onetxia, osasunaren iturria. Eskerrak zuri jauna, nere aurka zeunden aserre, baina joan da zure aserrea, da pozez nauzu bete. Jauna baidan ere indarretak hemen, bera izan da nere salbamen. Aterako dituzue ingurak pozera, salbamenaren ikurrietan. Egun hartan hau esango duzue, eskerra jaunari, haren izena oiu egizue. Ezagutera zierrietan haren eginen bitarra, iragan ezazue haren izekaraia. Kanta jaunari egin bai ditu aipatzekoa, ezagutu bezate hau lurbira osoa. Zionen bizizela denon gurezazue irritzika, haume baidago Israel santua zuen erdia. Aintzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasiera
gero ama onetxia, osasunaren iturria. Jainkoak zaitu, Ama Maria bedekatu, eta zugandik guk hartu dugu bizitruitu. Erruki bekiko jainkoa bedenka gaitzala, ager dezagular begian aia. Ene jainko ospa zaintzate herrie, ospa zaintzate herri guztie. Oso bidezkatlari atzerria, zuzenbidez baitara batzu izadia. Zintzo bainituzu gidatzen herria, eta zaintzen lurrean atzerria. Ene jainko ospa zaintzate herrie, ospa zaintzate herri guztie. Lurrak bere guzta eman du, jainkoak gure jainkoak bedenkatzen gaitu. Aitzaitari eta semeari, eta Espiritu Santuari. Hasiera zen bezala, orain eta beti, gizatietan, gizatietan, amen. Jainkoak zaitu, Maria bedekatu, eta zugandik guk hartu dugu bizifruitu. San Mateoren evangeliotik. Zuek zarete munduarentzat gatza, baina gatza gezatzen bada nola gazitu berriro. Ez du jadanik ezertarako balio, botatzeko baizik eta jendeak zapaltzeko. Zuek zarete munduarentzat argia, ezin daiteke eskuta mendi gainean dagoen hiria. Kriselua ere ez da bizten ontzipean ipintzeko, argi mutilaren gainean baizik, etxeko guztiei argi egiteko. Era berean, zuen argiak denen aurrean egin behar du argi, zuen egintza onak ikusiz, zeruko zuen aita gorets dezaten. Francisco aita santuari jarraituz, antzinako profeten hitzari oihartzun eginez, jubileuak gogorazten digu lurreko ondasunak ez daudela privilegiatu gutxi batzuentzat, denentzat baizik. Aberastasuna dituzten guztiak eskuzabalak izan behar dute, premia duten anaien aurpegia ezagutuz. Gosea, eskandaluzko flageloa da gure gizadiaren gorputzean, eta deia berritzen dut. Armetan eta bestelako gastu militarretan erabiltzen den diruarekin,
mundu hobe bat eratu dezagun, behingoz goxearekin amaitzeko eta herrialde pobreen garapenerako. Bada beste gonbidapen premiatsu bat zuzendu nahi dudana, nazio aberatsenei zuzendua. Hartutako erabakien larritasuna aitor dezaten, eta inoiz kitatuko ez dituzten herrialdeen zorrak barkatzeko erabakia har dezaten. Benetan munduan bake bidea prestatu nahi badugu, saia gaitezen bidegabekeriak sortzen dituzten arrazoiak konpontzen. Ken ditzagun zor bidegabeak eta ase ditzagun goxeak daudenak. Eta beste ohar bat bukatzeko. Kristau guztientzat aurtengo jubileoa oso esanguratsua izan da. Izan ere, 1700 urte beteko dira Nizeako lehen kontzilio ekumeniko handia ospatu zenetik. Kristau elkartea gaur egun evangelizatzearen premiari hobeto erantzuteko, gero eta beharrezkoagoa den modu sinodal bat zehazteko aukera adierazgarria izan daiteke jubilazio urtea. Bakoitza bere karisma eta ministerioarekin, munduan jaungoikoaren presentziaren lekuko izan dadin. Ederra zera Maria, eta jatorrizko errurik ez da zuga. Eta jatorrizko errurik ez da zuga. Zu Jerusalengo dirdaia, zu Israelgo handitasuna, zu pekatarien bitarteko. O Maria, Virginia argitzu, ama biosfera, otoiz gure alde, egin otoiz gure alde, Jesu Kristo gure jaunari. Senideok, gaurkoak entzunda, esan dezakegu zorionekoa direla gogoz behartzu direnak. Gaurko gizarte edukizale honen erdian, pobreen ondoan eta zerbitzuan irauteko esperantza eskatu behar dugu otoitzean. Gure elizarentzat pobreziaren doaina eskatuz esan dezagun. Jauna, emaguzu zure espiritua. Jauna, emaguzu zure espiritua. Jauna, aurrena gure munduko pobreenak izan nahi ditugu gogoan. Horientzat duintasunez bizitzeko behar dutena eskatzen dizugu. Pobreek senti dezatela zure hurbiltasuna. Munduko behartsuenei begira esaten dizugu. Jauna, emaguzu zure espiritua. Jauna, gure herrian ugaltzen ari diren pobreak ditugu gogoan, batez ere etorkinak. Gizarte zuzenago baten egoera zuzena eginez, denentzat izan dadila gizatasunez bizitzeko lain. Lanik gabe geratu direnei begira
esaten dizugu. Jauna, emaguzu zure espiritua. Jauna, nolabaiteko gabezia bizi duten pertsonak dakarkizugu aurrera. Urritasun fisiko, psikiko edo intelektuala dutenak. Horien pobrezia handian egin ezazu, jauna, zure presentziaren mirari handia. Pertsona ezin duei begira esaten dizugu. Jauna, emaguzu zure espiritua. Jauna, gure elgiz elkartea ere bihotzean dugu. Nolako pobrezia ari den bizitzen. Emaiozu, jauna, itxaropena, erreinuaren langintzan jarraitzeko. Naiz eta bere ahaleginaren emaitzarik ez ikusi, ez dezala etxe. Gure elizari begira esaten dizugu. Jauna, emaguzu zure espiritua. Jauna, zu zara gure aberastasun betea. Zuk esperantzaren doainez aberasten gaituzu. Emaguzu bihotz zabala, zure doaina jasotzeko. Emaguzu bihotz pobretua, esperantzari lekua egiteko. Emaguzu pobre izateko zoriona, pobreak posteko. Hala eskatzen dizugu, Arantzazuko Andre Mariaren otoitzez, eta Jesukristo gure jaun beraren bitartez. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filieme, a te suspiramus, gementes et flentes, in a lacrimarum vale. Ella ego, abogada nostra, in los tuos misericordes oculos, a nos soverte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o dulcis Virgo Maria. Otoiz gure alde, jainkoaren amadone horre. Jesukristoren aginduak irabazi ditzagu. Maria bitarteko jaunaren grazia lagundakigula beti.